Kaixo, ja badugu egina gure bideo tutoriala, eta orain argitaratu egin behar dugu guztiontzat ikusgai jartzeko. Bi modutara egin daiteke, bata Driven daukagula, kasu honetan gogoratu Screencastify-rekin egin dugula, eta nire unitatean sortzen duela karpeta bat, eta Drivera eraman badugu, esportatu badugu, hemen daukagu. Eta honi eman behar diogu baimena edo nork ikusteko, eta esteka lortu behar dugu. Nola egingo dugu? Aukeratuta daukagula, eskuinekoarekin, partekatu, edo honela ere egin daiteke. Ikusten duzu hemen mugatuta dagoela. Nik jarri behar dut, esteka duen edo nork ikus dezake. Bakarrik ikusi egin dezake. Esteka duen edo nork. Ba, listo. Kopiatuko dut esteka hau, eta hau itxatziko dut, nahi dudan lekuan, edo korreoz bidaliko dut, edo Moodleen, egin beharko dudana da, kopiatu dudan hau, helbide hau, itxatzi. Nire ordenadorera jetxita eukiko banu, bideo tutoriala egin dudana, egin beharko nuke Drivera igo, berria, eta kargatu fitxategia. Eta hemen aurkituko nuke, ea nun daukadan, aukeratu eta igo. Eta bestela, beste modu bat da YouTubera igotzea. YouTube nagoela, ja nire Google erabiltzailearekin sartuta, emango diot, sortu, kargatu bideo bat, eta aukeratu beharko dut nire ordenadoretik, hautatu fitxategia, nun gordeta daukadan. Joango naiz bideoetara, eta hemen daukat bideo tutoriala. Eta orain, joango da kargatzen. Hemen datu batzuk eskatuko dizkit, nahi badut jarri dezaket nun ze reproduzio zerrendatan, umeentzako den, ezetz, aurrera, eta hemen gauza bat, bai gertatzen da, hemen ateratzen zaizkit irudi txiki batzuk. Hau da, bideoaren reproduzitu aurretik, bideoan hasieran agertuko zaigun irudia. Berak defektuz bata hartuko du, baina guk aukeratu dezakegu. Esan behar diot publiko egiteko edo nork ikusteko, eta argitaratu, eta listo. Hemen gelditzen da, itxaroten nire bideoetan, behin igotzen denean, egin beharko nuke honen esteka lortu. Nahi badut hau kopiatu dezaket, edo partekatu eta kopiatu esteka. Eta hau, postaz bidali dezake, edo Moodleen jarri dezaket helbide hau. Itxatx, kopiatu dudana itxatxi eta kitxu. Bueno, amaitu da lana.